Kaixo lagunak, Maria Reinako ikasle batzuk gara eta irrati saio txiki bat egiteko asmotan etorri gara. Gure izenak hauek dira: Helen, Elisa, Erik eta Martina. Hau korapiloak, txisteak, asmakizunak eta horrelako gauzak kontatuko dizkizuegu. Ea gustatzen zaizuen. Elkarrizketak. Jan ari da zure gustokoena? Pizza. Nor da zure lagun hoberena? Kandela. Zein da zure parkerik gustokoena? Etxabe. Zein da zure animalia gustokoena? Panda gorria. Zein da zure kolorerik gustokoena? Beige. Zenbat urte dituzu? 8. Nola izena duzu? Lisa. Zuria sortu zuria izan, pobre eta aberatson edarian urtu. Zer da? Zure izebaren aizpa ez da eta zure izeba ez da. Nor da? Bertsoa. Ikusi nuenean, zure lelatzan, iruditu zitzaidan, sorgin ederratzan. Hau korapilo. Dona, kaptona, sutondoan, altona, lepotik bera, kutuna, kanpura, neska mutu, tuntuna. Aceituna, babarduna, atredadila, neska mutu, tuntuna. Txistea. Itsasoko ura jaztia. Semerak amaitu. Ama itsasoko ura zergatik da gazia. Baina ez dakit itsasoko ura zergazitzen duena da? Ez, tira. Gezurra. Gezurra dirudita. Hainbeste denbora eskolan ibili ondoren hori ez jakitea, bokailuak seme bokailuak. Olerkiak. Haiz hotza elkartzen duena. Jena tristetzen duena. Pasaia frustratzen juena. Zu beti izango zera neguaren laguna. Ikusi nuenean zure bekokia iruditu zitzaidan zaharkadarri ipurdia. Baloia. Baloi bat eta baloi bi. Balio gutzura erori buzen. Ez da gehiago ugeri balion eta balion. Ur azpira joan balio. Bueno lagunak, bukatu da gaurko irrati saio hau. Zuek ondo pasatzeko zenutela espero dugu. Eskerrik asko eta beste bat arte. Agur!